dakit mikroa badabilen, bai? Gure esku dago da gure leloa, baina gauza batzuk agerikoa da ez daudela gure esku eta gaur eguraldiaren eraginez, ba, berandu hasi behar izan dugu, beraz, barkamenak atzerapen txiki honengatik. Eta, bueno, arratsaldeon, eta mila esker etortzeagatik. Esker bereziak eman nahi dizkigu gaur gurekin solastera etorri diren parte hartzaileei, luxuzko gonbidatuei. Idurre Eskizabel, Lore Agirre, Mikel Irizar eta Josu Etxabururi. Eskerrik asko baita ere. Eskerrik asko baita ere gaur plazaratuko ditugun arrazoiak, ba, irudibidez jasoko dituen Miriam Artolari, emaitza ikusiko dugu gero. Eta esker bereziak nola ez, ba, gaur eguraldiari aurre eginez eta bar, ba, ona etorri zaretenei, eta etxean goxo-goxo streaming bidez saioa jarraitzen ari zaretenei. Joan den astean, Bilbon, ongizateaz egindako mai inguruak eman zion hasiera herritarron ituna egitasmoari. Gaur bigarren mai ingurua dugu, kulturaren inguruan. Datozen asteetan, solasaldi gehiago izango ditugu, datorren astean, otsailaren 14an, Iruñan egingo dugu herritartasunaren ingurukoa, Gasteizen gure lurra izenburupean otsailaren 21an, eta bueno, aurrerantzean herriz herri gehiago eta gehiago. Eta nien naiz asko luzatzekoa, baina mai inguruari hasiera eman aurretik, ba, kokapen labur txiki-txiki bat esterik ez. Zegia da orain arte, azken egun edo azken asteetan, nahiko isilik ibili garela. Eta, bueno, isilik egon gara, baina ez geldirik. Egia esan, inoiz baino mugituen ibili gara, 2018ko plangintza prestatzen. Sukalde lanetan, sukalde askotan, eta sukaldari askorekin. Urtarriaren 27an aurkeztu genuen 2018ko plangintza eta ekainaren 10ko gizakatea. Aurtengoa erabakiaren bidean inoizko urteriko paroena izango delakoan gaude. Baikorra gara eta baikor gaude. Ziklo berri baten atarian gaude eta herritarrok arduraz erantzungo dugu aurtengo urtean ere. Arduraz eta konpromisoz eta batez ere ilusio handiz. Erabakitzeko eskubidearen aldeko sektore eta eragile guztien konpromisoa herri itun batean bildu nahi dugu urtea amaitzen denerako. Hori da herritarron ituna egitasmoaren azken helburua. Baina aldez aurretik herritarrok gure zereginak bete behar ditugu, gure ekarpena egin nahi dugu, zergatik eta zertarako erabaki nahi dugun plazaratuz. Horretarako tresna izango da ekainera bitartean landuko dugun herritarron ituna. Funtsean arrazoi bilketa bada gaur hasiko duguna. Zenbat eta gehiago hobe eta zenbat eta zehatzagoak, ba, are hobeto. Eta, bueno, ekainaren 10ean Donostia, Bilbo eta Gasteiz batuko dituen gizakate horretan, ba, plazaratuko dugu herritarron itun horren emaitza eta erabakitzeko arrazoi guztiak. Beraz, ekainak 10, ondo apuntatu. Herritarron ituna, izenak berak esaten duen moduan, herritarron itun bada eta guztion artean idatzi nahi dugu. Eta horregatik gaur, eserlekuetan horri ban utzi dizuegu, ba, zuetako bakoitzak zuen arrazoia ere idazteko ala nahi baduzue, eta amaieran hor sarreran topatuko duzuen autetxontzian usteko. Martxoan herri-herri eta eskualdez eskualde antolatuko ditugun mintegietan parte hartzera ere animatzen zaituztegu. Eta aste gutxi barru, norberak bere arrazoia plazaratzeko sarean ere jarriko dugu aukera bat, eta bueno, ba, bitartean modu klasikoan egingo dugu ikusten duzuen bezala. Eta bueno, listo, esandakoak esan da, hasiera emango diogu mai inguruari. Idurre Eskizabel izango da hemen alboan daukat Idurre, gaurko moderatzailea. Kazetaria eta antropologoa, EHUko irakaslea, eta hainbat edabideetan kolaboratzaile ere bada. Argia, Berria, Euskadi Irratia eta Jakin Aldizkarian adibidez. Eta seguru zerbait esan gabe uzten dudala, baina tira. Gainerakoen aurkezpenak zure esku, zure da hitza Idurre. Eskerrik asko. Ba, arratsaldeon berriro ere eta ongi etorri eta eskerrik asko bereziki Jonek aipatu duen bezala, ba, ekaitz, elur, txingor hoiei guztiei aurre eginda etorri zaretelako, etxeko goxoa baino hemen gurekin egotea nahiago izan duzuelako, alegin hori egin duzuelako. Zergatik erabaki? Horra hor ona ekarri gaituen galdera.
galdera bat, baina 11 erantzun jasoko dituena, jaso ditzakeena, eta hementzen ere geure baitan ziur aski 11 erantzun sortzen ari dena une honetan bertan. Baina nago erantzun 11 edo 11.000 guzti hoietan badagoela amankomuneko arrasto bat. Ziur aski erantzun hoiek guztiek badute sustrai bat erantzuna nor izatearekin lotzen dutena. Nor izatearekin eta ez zer izatearekin. Hau da, subjektu izatearekin eta ez objektu izatearekin. Hori baita, azken batean, gizaki jende izateko lehenengo ezaugarria. Oinarrizko eskubidea. Ez dago askatasunik nor izan gabe. Zergatik erabaki, kasu honetan kulturari lotuta, kultura adiera zabalean, hizkuntza autuari, hezkuntzari, pentsamentuari, sorkuntzari. Bizimodua atalkatu bai dezakegu, atal askotan, sozioekonomia, politika, zera ez, sare instituzionala, atal ugari. Baina nire ustez, ez dago guzti hoien artean bat estuago lotzen zaionik nor izateari kultura baino. Kulturak egiten bai gaitu nor. Kultura baita gutako bakoitza nor izateko osagai nagusia. Kultura adiera zabalean. Eta erantzun hoien bila hasteko, gero izango da zuen txanda, baina hoiekin hasteko hemen hiru solaskide bertan, baina laugarren bat, Iñaki Goirizelaia, bertara etorri ezin izan duena, baina bere ekarpena idatziz bidali duena, eta gero emango duguaren berri ere. Hiru solaskide, bakoitzak 10 minutuz izango du galdera handi horri erantzuteko aukera, eta ordenan egingo dugu. Lorea Agirrerekin hasiko gara, eta bueno, aurkezpena egitearren, denontzako ezagun izango dituzue hiruak ere, baina Lorea Agirre ibilbide luzeko kazetaria da, ikusi dugu Euskaldunon egunkarian, ikusi genuen argian, ikusi dugu berrian, gaur egun Jakineko zuzendari, antropologian doktore gaia da eta euskara feminismoa errigintza eta edabideak izan ditu ikergai. Lorea, nahi dezunean, zer erabaki, o zergatik erabaki? Arratsaldeon, entzuten da? Bai ez? Bueno, egia aitortuko dizuet, galdera handi hau, edo galdera honi, aldera handi honi oso erantzun sinplea okurritzezat, badakit ez dela nahikoa, ona orain botako dudan erantzunarekin etortze, baina zergatik erabaki eta da zergatik ez, edo nor dago kontra, edo zergatik erabaki nahi dudalako. Bueno, oso sinplea da ez, eta baita ere beste gogoeta bat etortze zait, noraino justifikatu behar dut, justifikatu behar dugu erabakitzeko eskubidea badugula. Bueno, hemen seguraski denok ados egongo gara, ez da. Orduan ez dakit ez dakat zertan konbentzitu hemen zaudetenok, ez? Baina, bueno, zerbait gehiago esan dezadan, ez da? Nire terapeutak sarritan kontatzen dit pasarte txiki bat, ez? Eta esaten du gaixo batek besteari galdetzen dio, zuk zer hartzen duzu ondo egoteko? Eta besteak esaten dio, nik erabakiak. Bueno, ba, erabakiak hartzea hori da, ondo, hobeto, bizitzeko ahalmena izatea, ez? Erabakimenak egiten gaitu pertsona, bereizten gaitu, beste gauza batzuen artean animalien gandik, erabaki ahal izateak. Beraz, erabakiak nolabait, Idurrek esan duen bezala, kulturak bezala, nor egiten gaitu, bai? Nik erabakitzeko eskubidea badut, esan nahi du, badudala aurretik, edo euki beharko dudala, bai individualki eta bai kolektiboki, auzi bat
ikustekoa, auzi baten gainean informazioa jaso, pentsatu, eztabaidatu, adostu, ez adostu, eta erabaki. Eta zer erabaki, ba gure bizitzaz, zer izan nahi dugun, zer izan nahi ez dugun, bai, noraino gauzatu nahiko genukeen, izan nahiko genukeen edo izan nahi dugun hori, bueno, guzti hori nik uste dute erabakimenak egiten gaituela pertsona, bai. Baina pertsona izatea da, kolektibo bateko kide izatea da. Alegia gure kasuan herri izatea da, bai. Eta pixka bat, erabakiaren hori kulturara ekarrita, bueno, irakurriko dizkizuet, bi aipamen, bueno, niretzako oso oinarrizkoak direnak, eta niretzako nahiko absolutuak direnak, eta bueno, nik baino hobeto azaltzen dutena zergatik kultura eta nondik. Bueno, lehenengoa, Jose Azurmendirena da, eta aspaldi, badira gutxienez, 30 urte hau idatzi zuela. Eta dio, Euskal Nazioa atomizaturik dago, bildu egin behar da. Kulturgintzak esan lezake bakarrik non bildu. Horixe da gure kulturgintza, herrigintza, naziogintza, komunitate baten berregintza. Eta bigarren aipamena, kasunetan poema bat, Maria Mercè Marçal, poeta kataluniarrarena, eta honela dio, menturari hiru doain zor dizkiot, emazte sortu izana, klase soziala palekoa eta herri zapaldukoa, eta hiru bider errebelde izateko urdin uerra. Bueno, uste dut, Maria Mercè Marçalek aipatzen duen egoera horretan bizi garela, alegia, herri, herrikide, herria niretzako hizkuntza da, niretzako kultura da, eta gero nahi baduzue hori kokatuko dugu errotu eta gero kulturan iztasunean eta kokatuko dugu hizkuntzan iztasunean. Baina hizkuntza, herria, kultura, hiruko horretan gara gu, gure pertsona izateko modua da hizkuntzaren bitartez, kulturaren bitartez eta kolektibo edo komunitate baten bitartez. Munduko gainontzeko guztiena bezala. Kontua da izate horretan ez garela burujabe. Eta orduan oso zail dela nolabait gu izate horretan beharko genituzkeen tresna baliabide egitura guztiak eskura izatea baldin eta erabakitzeko eskubiderik ere ez baldin badugu, bai? Herrigintza, naziogintza, hori da, ez? Berregintza, nolabait berriro osatzeko, nolabait sendatzeko, berriro egiteko modu bat da kulturgintza esaten du Jose Azurmendik, ez? Azken finean, euskara, euskal kultura, euskaldun izatea, euskal herritar izatea, aukeran ez dugun gauza bada. Eta aukeran ez dugun gauza badelako aukeratu behar dugu. Eta aukeratzea beti da erabakitzea, bai? Baina normalean, normalizatua duenak ez du aukeratzen, berez du. Edo ez daka pentsatu beharrik nik izan nahi dudan hori aukeratu behar dut, ezta? Beraz guk hori dena aukeratu beharra dugu. Hizkuntza aukeratu behar dugu goizero, kultura aukeratu behar dugu goizero, bai? Ez dator bila joan behar gara. Bueno, horregatik da importantea erabakitzeko eskubidea izatea. Erabakitzeko eskubidea modu guziz, bi apunte. Bat, plano politiko ertxibatera ekarrita, esango dugu erabakitzeko eskubidea dela, demokrazia bat are eta demokratikoago egiteko modua. Demokrazia zuzeneneraino, ahalik eta zuzenenera iristeko bidea. Alegia, erabakiak ahalik eta jende gehienek hartu ditzan, ez bakarrik elite politiko batek, bai? Eta erabakiak izan daitezela zabalak, horizontalki eta aldaera guztiak har ditzala. Hasi aurra, gazteak, helduak, zaharrak, emakumeak, gizonak, bestelako identitateak,
klase sozial guztietakoak, bertakoak, bertaratuak, kanpotarrak, bai? Nolabait, alik eta zabalena izan dadin. Beraz, erabakitzeko modua, alik eta parte hartzea haiena, eta alik eta demokratikoena, eta erabaki beharko genuken guzti hori, baita ere, izan dadia alik eta zabalena. Alik eta erabaki gehienetan har dezagun parte, alik eta gai gehienetan. Hasita etxetik, eta bukatuta, bueno ba, gure gizarteko erakunde sozial eta politiko guztietan barrena. Bai, erabakitzea ez da bakarrik, lau urtez behin bozka bat ematea, ez da. Zerbait gehiago izan behar da. Eta hori da, azken finean, nolabait prozesu bat denok ikasi beharko genuke. Eta bigarren puntua, galdetzen dugunean, zergatik erabaki, ari gara, denon buruan dago, ez da, zergatik erabaki, bueno, herri bat garelako, herri bat izan nahi dugulako, hori da, niretzako erantzun evidente bat, baina ulertzen dudana esplikazio asko behar dituenak, berez. Baina, erabakitzeak galdera handi horretan edo buruan dugun hori, edo lotua esango genuke autodeterminazio eskubide bati, ez da gala zertan izan, baina horrela balitz, nahiko genuken gizarte hori, herri hori, ez du esan nahi, horrekin ere lortuko genukenik. Esan nahi dut, hemen erabaki da galdera ez da, bai? Baina hemen uste dut gauza asko erabaki ditzazkegula oraindik ere. Eta lortuko bagenu ere, gure erakunde propioak eta gure burujabetza alik eta urrunena eramatea, seguraski orduan ere borrokak aurrera segituko lukela, bai? Kulturgintzaren eremuan. Ez dela sekula bukatzen. Beraz, han eta hemen, bi minutu, han eta hemen, hori ere neurtu behar dugula. Bueno, bi hitzetan esateko, zergatik kulturatik eta hizkuntzatik hemen erabaki edo zergatik erabaki. Bueno, herri bagarelako, nazio bagarelako, nazio kultural bagarelako, baina nazio kultural guztiak politikoak direlako, geure buruaren kontzientzia dugulako edo izan nahi dugulako. Eta hori zehaztuko bagenu kulturara ekarrita, nik esango genuke une honetan bizi dugun egoera dela erabat nolabait bigarren mailako edo menperakuntzakoa. Nolabait kultura nagusi baten parte gara, zati gara, azpiko gara, bai? Ez gara geurez, ez gara burujabe, ez gara autozentratu, ez gara geure gainak, ez? Nolabait hartuko genukenak. Orduan uste dut hemen erabakitzeak aukera emango ligukela nolabait kultura eta hizkuntza erdian jartzeak. Ez automatikoki, baina aukera hori irikiko luke. Erdian jartzeak eta politikak hortatik egitea, bai? Eta nolabait gu izan ginen garen eta izan nahi dugun horren gainean erabakitzea. Eta sarritan bukatzeko beste idea bat, gerora igual agertuko delako galderantzunetan, ez? Askotan esaten da zergatik erabaki, esan dut hasieran hobeto bizitzeko, terapeutak esaten duen bezala. Baina askotan pentsatzen da hobeto bizitzea dela baldintza sozioekonomiko gero eta hobeak lortzea, ezta? Eta hori dela nolabait herri egingo gaituna edo komunitate edo nik uste dut baldintza sozioekonomiko on hoiek edo hobeago hoiek edo material hoiek alegia zer daukagun, zenbat daukagun bizitzeko horrek sujetu bat eskatzen dula. Hori ez dela airean egiten eta sujetu hori dela nor den norbait. Eskubideak ez daude airean, eskubideak ematen zaizkio herri bati, kolektibo bati. Bai, beraz, aurreratzen den guztia eskubide soziolaboral, ekonomiko eta guztietan nolabait herri bati eta noski lur bati eta lurralde bati eta lurralde baten ematen dira. Hori da. Eskerrik asko Lorean, gero eukiko dugu aukera norbaitek zerbait aipatu nahi badio edo, ba, eransteko. Urrengo solaskidea Mikel Irizar, bueno, hori
bakizue olakotan txuletak eta pasatzen dituzte, ez? Ba, aurkezpenak eta prestatzeko eta jarri didate. Berari gustatzen zaio esatea aurkeztea bere burua euskaltzale gisa, inork ez dugu hori zalantzan jarriko, baina euskaltzaletasun horrek nolabaiteko proiekzio publiko bat eukidu eta gainera ibilbide luzekoa, ez da euskararen sustapen eta normalizazioan ibilbide luze bat, bai edabideen arloan eta bai hizkuntz politiken kudeak eta zehatzean eta bai euskalgintza sozialean eta bai instituzionalean. Azken urteetan Gipuzkoako Diputazioan ezagutu dugu hizkuntz berdintasuneko zuzendari, baina aurretik ere kutxan ibilia da tankera horretako lanetan eta edabideen arloan Arrasate Press hartatik hasi eta Goienako ibilbide hori guztia. ETB-n ere ikusia dugu, aurkezle lanetan ere Euskadi Irratian entzuten dugu solaskide. Bueno, hoxe, beraz, orain, Loreari bezala 10-12 minutu, zergatik erabaki horri erantzuteko. Bueno, eskerrik asko, arratsaldean zuei ere, erabaki asko hartutakoa naiz, hain zuzen ere. Hoi edan izan dira erabakien ondorio eta. Gure txukoa, ez, Lorearen terapeutarien. Bai, nahiko konforme nago bizitzak eman dizkean, aukerei eman dizkean erantzunekin, edo hartu ditan erabakiekin. Erutzen zait, zergatik erabaki bizitza delako, bizitza bera dakar hori. Ez erabakitzea ere erabakitzea delako, eta badaude hor galdera filosofiko batzuk, eskerrak eman nahi izkiot Idurreri, Lorea aurretik jarri dialako, eta hori, bueno, Loreak eman enditu nia oinarrizko azterketa filosofiko horiekin, manik ez daintz berriz hortan hasiko gaina, badaki Loreak bere oso fan naizela, beraz, hitz ez hitz iten ditu nire beak esandakoak, eta hortik aurrera hasiko naiz. Bueno, nik batez ere hizkuntzaren esparrura ekarri nahi nuke gaia. Bueno, nerezat, erabakitze eskubidea dauka batez ere jarduera sozialarekin zerikusia. Bueno, bakarrik eta beste inorekin harremanetan bizidan persona batek ere hartu berritu erabaki batzuk, bat bakarrik bizitzatea. Baina behin hori erabakizkeo oso erabaki gutxiki moldatu daiteke. Erabaki asko hartzea datorkigu harremanetatik. Nik uste, kasi esagun duke ekintza sozial badala erabakitzea. Eta zentzu hortan nik lotzen dut beti bizikidetzarekin. Eta bizikidetzaren kalitatearekin. Asko erabakitzen duen giza talde batek, pertsona talde batek, eukidezake bizikidetza hobea. Hain zuzen ere, gatazka bizikidetzaren parte ezinbesteko dalako, eta gatazka sortzen da momentuan, baldin badaude erabakitzeko tresnak, eta erabakitzeko tresna horiek, demokratikoak baldin badira, hau da, erabaki ezberdinen artetik sortutako adostasunak baldin badira azkenean, hori da bizikidetza kalitatezkoa. Termino horietatik abiatuko nintzateke, hain zuzen ere, hizkuntzarako asko interesatzen zelako termino horietan hitz egitea. Bizikidetza zer dauka? Gure arteko harremanak, beti dira hizkuntza bidez. Zeinu hizkuntza bidez baldin badira ere. Hizkuntza da gure bizitzaren oxigenoarekin batera izango da segurasko gure urrats eta mugimendu eta egiten ditugun gauza guztien osagarri ezinbestekotako bat, ezta? Eta gero, hizkuntza bidez jartzen harremanetan elkarrekin, eta noski hizkuntzak bat baino gehiago daude. Hau bada elementu kurioso bat, momentu bat egon zen, esan dezakegu, duela 3-4 bat mendetik onako joera, estatu nazioak eta sortu zirenean, estatuak besteak beste, nazio baten gainean eraikitzen estatu bazan besteak beste nazio bakoitzari hizkuntza bakar bat emateko eta hizkuntza barbaroak desagertarazteko. Hori izan estatuen funtzioetako bat. Ikusten zelako hizkuntza asko egotea, Babel beti izan da, Babele beti izan ditu konotazio oso ezkorrak. Eta hori hizkuntza desagertaraztea bazan helburu progresoak eskatzen zuen zerbait eta ezautzen ditugu hortako ezaugarri asko. Bueno, hori hola izan balitz, munduan gaur egun 200 estatu daude, oain dela
bi mende, ba, ontzitezken, igual, berrogei tamar, irurogei, irurogei tamar, bueno, ba, irurogei bat hezkuntza munduan egon ezkero, hizkuntza bat frankoa, esperantoarekin alegin bat egin zan, ba, hizkuntza universala bihurtzeko, mundua bazirudien askoz ere gobernagarrigoa, politiagoa, errezago manejatzeko moduko bizikidetza bat marrazten ari zala. Baina hori pikutara junda. Hori pikutara junda, eta, bueno, ba, euskaltzale ontzat, zorionez pikutara junda. Por zerto, euskaltzalearena da, bestelako definizio kasilatan sartu izan ez naizelako segulaze. Kolaboratzaile izan ez hainbat mediotan, eta hori, kolaboratzaileak izaten dira, ba, unibertsitate irakasleak, izaten dira ingenieriak, izaten dira idazleak, izaten dira bestelako zeak, eta ni ez naiz horietako ezer, eta beti galdetzen, eta izea iz, jode, ba, nize, ba, kutsako langilea, eta hori horrekin zeiten dugu, edo beste zer gehiago, jarritzak euskaltzale, ozak, holako zerbaiteti dator. Bueno, euskaltzale ontzat, zorionez, munduan jarretzen dute, ba, bizitzen nola edo ala, 6.000 hizkuntzak, baina gainera hizkuntza horiek ez bakarrik bizirik daude, baizik eta gero eta igurtzi gehiago daukate elkarrekin. Hau da, ametsa balima zan, konpartimentu estankoak eta konpartimentu bakoitzan hizkuntza bat bakarrik eta nolait egoera garbi bat, gatazkak ebitatzeko, ba, hori pikutara jonda. Ja, zenbait aldiz ibili gara esaten Euskal Herrian, ba, euskera, gaztelania, frantsesa, eta abar, bueno, ba, dagoeneko ja 100 gora hizkuntza dauzkagu Euskal Herrian, eta uste dut datu bat zan, Gipuzkako sukaldeen 5%-ean gutxienez, ez dala egiten ez euskeraz eta ez gaztelaniaz. Hau da, hizkuntza aniztasuna hor dago eta gaina ni gustez luzaro gelditzekotan etorri dela. Orduan, horrek eskatzen du bizikidetzaren izenean tresnak jartzea bizikidetza on bat, garatu bat, errespetuzko bizikidetza bat martxan jarri dezagun. Eta hortarako ba hizkuntza aniztasunean ba, gutxi balio du, indarrak balio du, baino indarrak gutxi balio du. Edo balio, neurri bateko balioa du. Hizkuntza bat baino gehiago daun kasutan, gero eta gehiago hizkuntza autua dator. Autuarena da, gero eta gehiago kontuan duke beharreko elementu bat. Eta hiztunaren autua izango da faktore bat erabaki horra. Badakit, hiztunaren autua esaten momentuan, seitun, da hori Twitterren geroztak gutxi ibiltzen naiz, baina Twitterren ibiltzeko, seitun, olako bat bota ezkero seitun dator, ari gara, zama guztia, hiztunaren gainean uzten, eta horrekin eskakeatzen, ba, agintea eta daukatenak eta barrak. Inundik ere ez, bada hizkuntzaren dimensio bat, pertsonala, hori beti autu pertsonalaren baitan egongo dana. Eta berez badakigu, resistentzia kasua egoten dela oso egoera hizkuntza indartsuen kontra ere plano pertsonalean. Esan dut, autuaren da oso importantea. Gaur egun, zergatik, ama la urteko gazteek, naiz eta izan, belaunaldirik euskeraz eskolatuena, eta naiz eta izan, hainbat ezera jesu, eta naiz eta izan, adintarte bezala euskeraz gehien egiten dutenak, zergatik hautatzen dute beraien hizkuntza bezala euskera eztan beste bat? Ba, nik uste dut, beste hizkuntza delako, euskera delako eskolako hizkuntza, rollo bat atero. Suerte pixkatekin gurasoen hizkuntza, rollo bat atero. Beste suerte pixkatekin zaiteke, administrazio edo politikoek edo zean batzutan erabiltze duten hizkuntza, beste rollo patatero bat. Hau da, eta faktore horiek ez dira indarrakin konpontzen. Hortara noa, autuarena da elementu bat oso importantea. Autuaren kontu ontarako, nik uste nik Gipuzkoako Aldundian frogatu nuen, eta nik asko balio izan duzean, diskurso errepublikarra deitzen zuen era lankide batek, bera oso gorri errepublika zalea da, errepublika, ez Espainiako errepublika zalea, ez egitea,
Euskal Errepublika zale esan zikena, baina harrek esaten zuen, balio universalenak oraindik ere dira neurri batean Frantziako Errepublika konsagratu zituenak, askatasuna, berdintasuna eta bueno, fraternite balima da, esan dezagun, elkartasuna, justizia soziala, bueno, modu diferentetan ditu dakioke. Eta hori, zentzu hortan, honek esaten zuen, planteamenduen arabera, hori esaten dugu, bi hizkuntza balima dauzkagu, bi hizkuntza nagusi balima daude Gipuzkoan, ni oso Gipuzkoar jarriko naiz, ba, hori izan dalako nire unibertso mentala azkeneko bi urte tardi hauetan. Bi hizkuntza horien artean, libre izan behar du, arautu gabeko esparrutan noski, araututakoan araua da nagusi, enpresa geroak ibalima du, edo norbaitek geroak ibalima du, hemen euskera ziten da, hemen euskera zingo da, hemen gaztelena ziten da, gaztelena ziten da, baina arautu gabeko harremanetan, harreman pertsonaletan, askatasuna aitortu behar zaio duen hori nahi duen hizkuntza hautatzeko. Baina aldi berean, eta maila berean, eta lehenengo autua balekoa izateko, exigitu behar zaio, berak bestearen autua maila berean errespetatzekoa. Beraz, gutxienez, euskera ulertzea exigitu behar zaio lehenengo momentutik. Herri honetan, euskera ulertzen ez duenak, ari da inposatzen, ari da galerazten, autu, euskaltzaleon, autu librea. Eta hori, ez dugu gehiagitan esaten eta gehiagotan esan behar da. Esan behar zaio, zuk nahi badezu gaztelania zein, baino, zuk, gaztelaniaz egitea, erabakitzea, erabakitzeko eskubidea gozun bezala, nire daukat, euskeraren aldeko autua iteko eskubidea, eta zuk ez badezu nire eskubide hori errespetatzen, ulermenarekin, eta esikitzen badiazu nire autua aldatzea, ari zara nire erabakitzeko eskubidea zapaltzen. Terminoietara eraman da, erantzukizuna da guztiona, ez da euskaltzalena, euskaldunena. Orduan, maila hori, nik uste dala maila importante bat, autuarena eta maila personalarena. Gero, hortik, ia maila kolektibotara junda, noski baldintzak sortu behar dira, pertsonak, autuak, prestigioak, baldintzak, indar sozialak aktibatu behar dira, autua bat edo beste izateko, eragin daiteke hortik eta eragin behar da asko, eta hori noria dator, hiztun komunitatearen aktibazioa, horti dator, boteretik, botere egunetatik, dauzkagun botere egunetatik egin daitekena, jakinda, dauzkagun botere egunetatik hizkuntzen alde egin daitekena, ere mugatuta dagoela. Hain zuzen ere, hizkuntzari gainetik beste hizkuntza bat jarri nahi izan zitzaien epoka horietan, indar asko eta baliabide asko erabili zirelako hizkuntzak desagertarazteko, hizkuntzak ezabatzeko. Eta orduan, oraindik ere indar hori hor dago, orain kontua da beti gorako autu metaketa eta eskubide autu pertsonal eskubide erabakitzeko eskubidea erabiliz autu pertsonalen metaketa hortatik nahiko indar sortzea iristeko orain arte egoera euskararen zaten kaltegarri izan da egoera horri buelta emateko. Bueno, gero eta egon godea. Ba, eskerrik asko Mikel eta Josuri emango diogu hitza. Josu Etxaburu, filologia ikasia, gero bai hizkuntza eta hezkuntza arloko graduandokoak egindakoa, baina batez ere irakaslea, bokazioa, ofizio eginda. Irakasle ez ezik, zuzendari ere bada, azken 16 urteetan, Elorrioko institutuan, eta Autonomia Erkidegoko Sare Publikoko Zuzendarien Elkarteko presidente ere bai. Hezkuntzatik arituko zaigu Josu Etxaburu zergatik erabaki galdera horri erantzuten, nahi dezunean, akizu, 10 minutu. Bale, bueno. Arratzalde ondan hori, eh? Astu dago esatea ondarrutarra nazela. Baina, bueno, datu moduan, ez to nahi hautsagarrotu. Bai? En fin, ez to hori nire borondatea gaur atxalde ondan.
Garruzar bat eta irugoi herritar, eh? Bueno, irugoi herritar, ase laugote. Ase laugote. Meritua zuena gaur, bai? Dagoen aregin aur kanpuan ona bertaratzea, zergatik zertarako erabaki, kulturan, hezkuntzan eta bar. Bueno, ni saiatuko naiz pixka bat nire ausaketatxoa hezkuntzatik egiten. Eta kasu honetan hezkuntza publikotik egiten. Bai? Eta nire arrazoiak pixka bat hezkuntza publikoarekin lotuta egongo dira erabat. Bai? Horretan ari naizelako eta horretan sinesten dudalako. Hemen sartu horretik, lehenengo holan, labur-labur eskatu diate ea zergatik erabaki eta ea zertarako erabaki. Ez? Eta lehenengo burura etorri zaidana da zergatik erabaki. Jo, ba, hezkuntza hain da garrantzitsua niretzat, politikoen esku ustea bakarrik, hankasartze galante izango litzatekeela uste dut. Ez seguruenik ez dakitalako. Betiko moduan, batzuk jakingo dute eta beste batzuk ez. Baina uste dut hor herri batek ezin duela ordezkaritza modu, orain arteko ordezkaritza moduekin jokatu. Hain da garrantzitsua uste dut herritarrok badugula hor zeresana. Eta zeresana modu zuzenean. Eta zertarako nahi dudan, eta holan labur-labur esateko, bai patzen eban, nik nahi dudalako hezkuntza bat, gizartearekin lotuta dagoen hezkuntza bat, baina aldi berean, gizartea eraldatzen, edo eraldatuko duen hezkuntza sistema nahi dudalako. Ez dudalako nahi hezkuntza sistema bat morrontzapean bizidana, eta bai ostera, egia bada behintzat, gure lanetan, ezta, gure ofizioan, ikasle kritikoak, bai, talde lanean arituko diranak eta bar, eta bar, eta bar luze horretan aritu behar baldin bagara, horre gero erreflejo zuzena izan behar du gizartean, eta seguruenik, ez dakizuek, baina nik bizi dugun gizarte honetan hainbat gauza aldatu beharrekoak ikusten dudaz. Eta bat nator, ze ariketa egin ebanean igande goiz batean, lehenengo neure buruari galdetu nion, jode, ezke egia da, zein gutxi pentsatu dut zergatik eta zertarako erabaki nahi dudan. Zein erraz ematen dizkiguten zer erabaki eta zertarako erabaki behar dugun. Zein erraz esaten diguten hau da tokatzen dan orain eta hau da tokatzen dana gero. Zein gutxi egin dugu hausnarketa hori modu pertsonalean. Edo nire kasua behintzat, lehenengo sentimendu hori izan zen. Eta hori, dakizuen moduan eta batzuk hemen hezkuntzako kide zaituztet, hezkuntza erabakiz jositako, egunero erabakiz jositako bide bada. Bueno, anik nahi dut, zergatik eta zertarako honetan hezkuntza erdigunean jarri. Gizarte osasuntxu bat antolatu nahi baldin badugu, hezkuntza sistema osasuntxu bat antolatu beharko dugu alabeharrez. Gaur egiten duguna ikasgeletan, hori izango da hemendik aldi batera erreflejo zuzena izango duena edozein bazterretan, edozein agintaldi mailetan, edozein erakundetan, edozein lekutan. Beraz, ez dezagun gutxi etxi, hezkuntzan egunero egunero, pala eta piku hartuta, lanean ari garenon lana. Ze teorian, bada gure gizartea hezkuntza estimatzen duen gizarte bat. Praktikan nik nere zalantza batzuk badauzkat. Batipat hortan aritzen diran hainbat eta hainbat profesionalekiko. Behin hori esan da, saiatu naizena da ariketa nahiko pragmatikoa egiten. Eta ingo dudana da olako zerrendatze luze bat nire ustez zergatik erabaki nahi dudan. Eta beste zerrendatxo bat egingo dut zertarako erabaki nahi dudan. Eta horrela 2019 arrazoien bila baldin bagabiltza, akaso niretariko bat partekatuko duguta izan daiteke 2019 hoietan zar daitekeen bat. Beira, lehenengo zergatik erabaki horretan, lehenengo ideia izan eban asan, benetako herritarra izateko, edo herritar osoa, nire ustez,
Ba, erabakitzeko eskubide horren gauzatze praktikoarekin lotuta dagoela. Ze herritarra izatea ez da bakarrik, nik esan dut ondarrutarra naizela. Bueno, han jaio, han bizi, gustora bizi, eta han aritu, ez da? Naiz da lanean beste leku batean abilen. Baina herritar oso, herritar izatearena, erabakitzeak dakar, erabakitzeak berarekin dakarrelako erantzunkizuna eta konpromisoa. Lehenengo hori baldin bada, baita be, nik erabaki nahi dut, ba, asmatzeko edo oker jokatzeko. Zergatik ez? Ze beste batzuk euren autuak egiten dute, gurera ekarri eta eskuntzatik behintzat sarritan badakigu ez dutela asmatzen. Baita be, ez dudalako nahi, behira, eta oso reaktiboa da, baina ez dut nahi beste batzuk erabakitzea nigatik. Esangoak, eta gehiago esango dutzuet, ez da hemengoak ere. Nire indarrak modu reaktiboan, xautu gabe modu proaktiboan nahi dudalako landu. Eta horretan, gizarte bakoitzak, kasu honetan, bere hezkuntza sortu, garatu eta bideratzeko eskubide osoa duelako, eta ez ostera deslekututako herri batzuetatik halako edo bestelako hezkuntza molde bat inposatu. Eta baita be, nik ikasi egin nahi dudalako. Zergatik erabaki nahi dut? Ikasi egin nahi dudalako. Eta ikasi egin nahi dut, gu baino gehiago dakitenen gandik. Gu baino hobeto egiten dutenen gandik. Ikusi eta ikasi. Garai batean Delirium Tremens, Mutrikuko taldea, Andoni Buru. Eta baita be, arresiak ez ditudalako maite. Lonze, lege organikoak, berdintzen nahiak, gezurrak, buenismoak. Eta elkarrekin bizi nahi dudalako, baina eskumen osoak eukita. Zertarako erabaki nahi dudan? Ba, danontzat eta denona izango dan hezkuntza publikoa sortzea nahi dudalako. Ni ez nago oso konforme gaurko estatuskuarekin. Baita be, zertarako erabaki nahi dut, ba, beharrak eta antolatze moduak erabakitzeko eta erabakitzea geure zeregina dalako, geurea baino ez. Baita be, irakaskuntza publiko deszentralizatu bat nahi dudalako. Ze galdera, eh? Madrilekoa ez omen da ona, baina zentralizatze bat, beste zentralizatze batekatik aldatzen badugu, kasi-kasi, ez dakit, asko irabazten dugun bidean. Hezkuntza publikoa herri ikastetxez osatuta egon behar da. Eta herri ikastetxez esaten dudanean, herri erakundeetatik gertu, beste molde batek aldarrikapena egin nahi dut gaur. Herritarren parte hartze aktiboa ezinbestekoa dalako. Sarritan iruditzen zait, batzuk eta besteek hitz egiten dugula, baina hitz egiten dugula ordezkatze zeretik, bai? Hau, nik hau ordezkatzen dut, nik beste ordezkatzen dut. Nik ordezkatze bide horri gainditu eta haratago joatea gustatuko litzaidake. Parte hartze aktiboa, herritarren parte hartze aktiboa, erantzunkizunarekin eta konpromisoarekin lotutakoa. Seguruenik amaitzen joan behar naz, gizarte kohesioanik aipatu nahi dut baita. Hezkuntza sare publikoa herri honentzat aldarrikatzen dudan heinean, hori hezkuntza sistema justua eta inklusiboa da neurrian egingo da. Irakasleok liderrak izan behar gara. Jefe asko ditugu eta lider gutxi. Eta hor, danok dakigun moduan, hitz asko eta handiak egin ditzakegu, baina ikasleekin egunero ikusten dugu geletan, geu izan da, izan garen edo garen modukoak adibidearekin asko ikasten dutela ikasleak gugandik. Ez dute bakarrik ikasten esaten duguna,
ikasten dute garena. Beraz, kontuz hortatik ere. Bukatu behar dut, ez da? Bai, bi minutu. Hezkuntza publikoa aukera berdintasunaren lekua izan behar dau. Eta aldi berean, gizarte berdintasun ezari aurre egingo diona. Amaitzeko zer esan, babegira, erabakitzeko eskubideak herritar oso egiten gaituela uste dut. Erabaki nahi dut baita ben ere bizitza proiektuan zeo zer esateko eskubidea, jakituria, beharra eta behar izana dudalako, hezkuntza sistema propioa burujabe garenean soilik antolatu al izango dugulako eta bitartean egingo dugu esaera zarrak esaten duena aldanean dana eta ezin danean aldana. Eta hezkuntza sistema publiko propioak beste begirada berri eta berritzailea beharko duela uste dut, deszentralizatua eta erantzunkizunez betea. Eta ikasgeletan gure ikaslei pentsatu, hausnartu, adostu eta erabaki esaten diegunean, guk ez dugu gauza bera egin behar, ikasteko modu eraginkorrena erakusten duenaren koherentzia dela uste dut. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Josu, eta, bueno, txalo egin, lasai, Eta hasieran aipatu dudan bezala, hiru solaskide dauzkagu bertan, baina laugarren ekarpen bat ere bai, Iñaki Goirizelaiak hemen izan behar zuen, baina ez du etortzerik izan, Iñaki Goirizelaia, ingenieritza telematikoan katedraduna, eta denok ezagutu dugu, batez ere, ba, Euskal Herriko Unibertsitateko errektore gisa, lan hori utzia du. Baina, bueno, bere ekarpena Karmelek irakurriko digu. Eskerrik asko, Karmele. Ia. Entzuten da? Bai. Bueno, ba, Iñaki gaur ezin du hemen egon, ez? Eta bueno, ba, niri utzi dit lan hori, eta gaur beraz, ba, bueno, Iñaki izango naiz, Nik agindu diot lasaia irakurriko dudala astiro eta, bueno, ikusiko dugu, Berak apur bat gaurko ekarpena Hezkuntza Unibertsitatearen ikuspegitik egingo du eta bueno, berak esaten du ezagutzaren euskal komunitate kultua lortu behar dugula, Orduan bueno, hasiko naiz, Hasi baino lehen barkamena eskatu nahi dizuet. Niretzat pena handia da gaur zuekin ez egotea, baina osasun arazo bat dela medio ezinezkoa izan da. Zertarako? Zergatik? Aspaldian oso argi daukat horiesek direla galderak, beraz, zorionak egitasmo hau martxan ipintzeagatik. Hau da behar dugun eztabaida. Denon artean ematen ditugun erantzun horietan, erabakitzeko eskubidea inporta ez zaien personek argumentu argiak topa behar dituzte haien bizi kalitate ona bermatzeko. Hau da, erabakitzeko eskubidearen bidetik ongizatea bermatzeko aukera gehiago daudela erakutsi behar dugu argumentuekin, ez bihotzarekin. Galdera hau ez didate egin, baina egindako planteamenduari erantzun egoki emateko agian hortik abiatu behar gara. Hauxe da nire buruari egiten diodan galdera. Nola gustatuko litzaidake izatea Euskal Herria 2030-garren urtean? Eta erantzuna lau berbetan emango dut. Ezagutzaren Euskal Komunitate Kultua. Gaur egungo marko legala ikusirik egoera hori lortzeko aukerarik badaukagu 2030-ean? Erantzuna nire ustez ez. Apurka-apurka, lau berba horien bidez adierazi nahi dudana azaltzen ahal eginduko naiz. Gure herri honek ez du lehen gairik, beraz, gure etorkizuna eraikitzeko ezagutza da lehen gaien ordez dugun lanabez bakarra. Ezagutzarik gabe ez dago berrikuntzarik, ez industrian, ez gizartean. Zerbait berri lortzeko, zerbait ezberdin egiteko, ezagutza behar da eta aukera bide euskagu, edo guk sortzen dugu ezagutza, edo dagoen tokitik ekartzen dugu. Baina bai ezagutza berria sortzeko eta bai dagoen tokitik ekartzeko, ondo ezitako personak dira behar beharrezkoak. Goi mailako ezagutza aztertzen, goi mailako ezagutza kritikatzen eta goi mailako ezagutza erabiltzen dakiten personak behar ditugu. Bestalde, euskal komunitateko persona guztiak izan behar ditugu buruan. Nire ustez, munduan zehar dauden euskal jatorria duten personak. Euskadiko Autonomia Elkartea, Nafarroko Foru Komunitatea, Iparraldea eta puntu eus biztanleak kontuan hartu behar ditugu etorkizuna eraikitzeko orduan.
behar ditugun ekarpenak, kontaktuak edo bide berriak non nahi egon daitezke. Elkarrekin edonora heltzeko aukera daukagu. Eta persona kultuak ezi behar ditugu, guri hizkuntza menperatzeaz gain gutxienez beste bi menperatzen dituztenak. Musika, bertsolaritza, dantza, literatura, artea maitatzen dituztenak. Gure gizartearen eta enpresen bazter guztiak olako personekin betetzen baditugu gure ongizatea bermatuko dugu. Ez ahaztu persona kultuak sortzea askoz komplikatuagoa dela teknika berezi bat ezagutzen duten personak baino. Nola ezin nahi ditugu persona horiek unibertsitatean? Hizkuntza ez unibertsitarioaren aipamenik ez zaidan estokatzen ez dut horri buruz hitz egingo. Arestian, aipaturiko helburu hori lortzeko hizkuntza unibertsitario bikaina eta ikerketa sistema bikaina behar ditugu. Unibertsitatean hizkuntza eta ikerketa batera doaz, ezin dira bakoitza bere aldetik aztertu. Irakasle guztiok ikertzeko beharra eta obligazioa baititugu. Goi mailako unibertsitate batek goi mailako hizkuntza emateaz gain, nazioartean onartzen den ikerketa bikaina egin behar du baita ere, eta noski, bai hizkuntzan eta baita ikerketan, bikaintasuna izan behar da gure helburua. Euskal komunitateko kideok nahi ditugun ikerketa sistema eta hizkuntza unibertsitarioa sor dezakegu, posible alda, zein da markoa? Gernikako estatutua adostu genuenean, bai irakaskuntzako maila guztiak eta baita ikerkuntza zientifiko eta teknikoa garatzeko eskumena ere, Euskal Autonomia Erkidegoarenak direla adostu genuen, eta horrela agertzen da estatutuaren 10, 16 eta 16 artikuluetan. 10, 16 artikuluak esaten duena, ondoren irakurriko dizuet. Euskal Herriko Komunitate Autonomoak ondoko gaiei dagozkienean kompetentzia esklusiboa du, zientzien eta tekniken ikerpena estatuarekin koordinatuki. Eta orain, 16. artikulak dakarrena, irakurriko dizuet. Konstituzioaren lehen erabaki gehigarrean erabakitzen dena aplikatzeko irakaskuntza zabalera maila gradu era eta espezialitate guztietan Euskal Herriko Komunitate Autonomoaren kompetentziapean dago. Konstituzioaren 27. artikuluaren eta berori zehaztuko duten lege organikoei haren 149.1-30 artikulak estatuari ematen dizkion ahalmenei eta guztiori betetzeko eta bermatzeko behar dengo inspekzioari kalterik egiteke. Baina Estatu Espainiarrak lege organikoen bidez eta errege lege dekretuen bidez gure eskumen horiek erabat mugatu ditu azken urteetan. Beste batzuen artean, aipatzekoak dira, ala nola, 1983ko unibertsitateen erreformarako lege organikoa, LRU famatua, 2001ko unibertsitate lege organikoa, 2011ko zientzia, teknologia eta berrikuntzaren legea, enplegatu publikoaren oinarrizko estatutua, eta azken urteetan ahaztu ezin ditugun errege dekretuen zerrenda luzea, non beste neurri batzuen artean, Espainiako gobernuak irakasleen karrera akademikoa erabat gelditu zuen. Beste adibide bat ere jarri dugu hemen, para garantizar la calidad de la docencia, investigación y en general del conjunto del sistema universitario, el gobierno, previo informe de la Conferencia General de Política Universitaria, determinará con carácter general los requisitos básicos para la creación y reconocimiento de universidades. Beraz, argi dago, Gernikako estatutuan agertzen diren eskumenak erabat bazterturik, Espainiako gobernuak gehienetan lege organikoen bidez, baina baita ere errege dekretuen bidez edo agindu ministerialen bidez, Euskal Herriko Unibertsitatearen eta Nafarroko Unibertsitate Publikoaren garapena guztiz baldintzatu du. Eta ezinezkoa izan da gure eredu propioa sortzea. Min handia egin digute eta guztiz bideratu dituzte gure proiektuak eta proiektu horiek garatzeko modua. Baina orain, egoera honi buelta emateko aukera daukagu. Egia da, Eusko Legebiltzarrak 2004. Urtean Euskal Unibertsitate Sistemaren legea onartu zuela, baina aldez aurretik lege organiko bi zeuden indarren Espainiako estatuan. Ondorioz, gure legean kopia bat baino ez zen egin. Egia da, irakasleen eta ikerlarien figuretan aldaketa batzuk bazeudela, baina aldaketa horiek ez ziren esanguratsuak beste unibertsitate eredu batzuk sortzeko. Gainera, ez zegoen beste aukerarik, Espainiako legearen kopia egin ahala bestela konstituzionalera. Eta horrela gertatu zen. Baina hori beste historia bat da. Beraz, gaur egun gure unibertsitate eredua Espainiako estatuak ezarretako ereduaren kopia bat da. Kopia hori hobeto kudeatu dugu eta ez dugu zulorik sortu, beste unibertsitateetan sortu duten bezala, baina hau ez da gure etorkizuna. Horrekin ez gaude konforme. Horregatik erabakitzeko eskubidearen alde nago, gure unibertsitate eredua bertan erabaki nahi dudalako, irizpide modernoekin kudeatu nahi dudalako gure unibertsitatea. Gure irakasleak formatzeko eta kontratatzeko irizpideak hemen sortu behar ditugulako. Gure eskaintza akademikoaren egitura eta metodologia gure esku egon behar delako. Gure soldatak guk finkatu behar ditugulako emaitzen arabera eta ez funtzionarioen soldata taulen arabera. Ez dugulako izan nahi Espainiako funtzionariak.
Munduko beste unibertsitateak aldatzen ari dira bakoitza beren norabidea hartuta eta guk ezin dugulako. Gure zentroen akreditazioa hemen egin behar dugulako Espainiak zehaztutako irizpideen arabera. Adibidez, irakasleen 151 funtzionarioak izatea da gaur egun Espainiako legeak zehazten duena. Horrek ekartzen du ondorio bezala gure irakasle askok Espainiako funtzionarioak direla eta beraz haiek zehazten dituzten arauen azpian daudela. Bai, gure katedradunak eta irakasle titularrak Espainiako funtzionarioak dira oraindik. Aukera eduki behar dugu munduko irakaslerik onenak kontratatzeko eta hori gaur egun indarrean dagoen legearen arabera oso komplikatua da. Adibidez, guretzat ia ezinezkoa da sari Nobela irabazi duen pertsona bat kontratatzea. Unibertsitate eredu berria behar dugulako, autonomia gehiago eta malgutasun gehiago behar ditugulako. Ikerketa eta irakaskuntza beharrei dinamikoki erantzun behar diegulako eta ez burokraziak markatzen dituen denboratan. Adibidez, titulazio berri bat martxan ipintzeko gutxi gora bera urte bi behar dira. No podemos seguir dependiendo de la producción legislativa del Gobierno de España por encima de nuestras competencias recogidas en el Estatuto de Autonomía de Guernica. Su producción de leyes orgánicas, leyes, decretos ley y órdenes ministeriales condiciona el desarrollo de nuestra universidad en aspectos clave, como son la contratación de profesorado, el desarrollo de la carrera académica, la acreditación de centros y universidades o la estructura de nuestra oferta docente o la autonomía en la gestión. Por eso estoy a favor del derecho a decidir, porque quiero cambiar huyendo de modelos centralizados, de modelos basados en un mar de normativas legales y burocráticas que persigue ahogar nuestra capacidad docente e investigadora, porque quiero cambiar buscando mayor autonomía y flexibilidad, cambiar para competir mejor desde nuestras raíces en la Liga Internacional de Generación de Ciencia y Tecnología, cambiar para poder ofertar lo mejor a los mejores estudiantes, cambiar para mejorar la docencia y la oferta que hacemos a la sociedad vasca continuamente y con flexibilidad, cambiar para gestionar con autonomía plena nuestra plantilla docente e investigadora, cambiar para ser atractivos para el mejor personal docente e investigador, cambiar para poder pagar salarios de acuerdo con los resultados conseguidos y no en función del nivel de acreditación funcionarial de su profesorado, cambiar para tener mayor presencia e impacto a nivel internacional, cambiar para poder gestionar nuestro presupuesto de una manera flexible y eficaz fuera de la rigidez del entramado funcionarial y sus normativas estatales. En definitiva, cambiar para decidir el modelo de universidad moderno, flexible y responsable que nuestra sociedad se merece. Orain arte aipaturiko gehiena aplikagarria da ikerketaren eremuan baita ere, noski, ikerketa egin handi batean unibertsitateetan garatzen delako. Baina ikerketa beste toki batzuetan ere egiten dugu. Orokorrean gabezi batzuk nabarmentzen dira, bikaintasunaren bidean gainditu beharrezkoak. Ikerketaren arloan, erabaki nahi dut ikerketak hezkuntzak bezala gure herriaren helburua izan behar duelako, eta hori ez da gertatu orain arte Espainiako estatuan. Gure helburuak lortzeko beharrezko baliabideak ipini behar ditugulako, ikerlariak, ikerketa taldeak, azpiegitura handiak, teknikoak eta administratzaileak ondo zaindu nahi ditudalako, ikerlari gazteei arreta berezia eman nahi diedalako, ikerketa garatzeko finantzaketa iraunkorra eta jasangarria nahi dudalako. Gure herriaren etorkizuneko garapen arlo guztietan ahalbidetzen duen ikerketa egitea nahi dudalako. Euskal komunitateak dituen beharrei erantzuten dien ikerketa egin nahi dudalako. Berrikuntza arlo guztietan ahalbidetuz. Gure herria gero eta kultuagoa izan dadin ikerketaren divulgazioa egin nahi dudalako. Eta ikerlariei erantzukizuna eskatu nahi diedalako horretarako nazioarteko mailan erabiltzen diren ebaluaketa sistema egokiak eta malguak ezarriz. Hauezek dira nire arrazoiak. Arrazoi bakoitza aipatzen dudan momentuan buruan dauzkat azken 12 urteetan gure Euskal Herriko Unibertsitatean eta Zientzia, Teknologia eta Berrikuntza sisteman gertatu zena eta horrek beste unibertsitate eta ikerketa ereduak posible direlako erabaki nahi dut. Elkarrekin helduko gara. Eskerrik asko. Ba, eskerrik asko Karmele eta eskerrik asko hemendik barkatu Iñaki Goirizelaiari. Ziurazki orain momentu interesgarrienera iritsi gara. Hau da, solaski den hitzak entzun ditugu, baina zergatik erabaki galdera hori Euskal Herriko herritar bakoitzari dago zuzendua. Beraz, zuena ere jakin nahiko genuke, izan daiteke, hauei egindako galdera forman, izan daiteke zuen iritzi ematean. Beraz, norbaitek ekarpenik egin nahiko balu, zerbait esan, hauek esan dakoari buruz, galderaren bat, zehaztapenen bat eskatu, zuena da hitza.
bueno, batzutan zaila izaten da, orduan, beharroa da, hola, pixka bat, girotzen hasteko neuk egingo diet lehenengoa, edo neuk botako dut lehenengoa, eta botako diet beraiei, baina botako dizuet zuei ere. Iñaki Goirizelaia ziur aski jetxi da, ez? Nolabait lokatz zehatzetara, baina zuek sumatu zaituztet bueno, egin beharreko ariketa da hori ere, ez? Gainerolako galdera baten aurrean, ez? Zergatik eta zertarako horri oso modu sakonean erantzuten, baina xeago aritzea eskatuko nizueke, ez? Bakoitzak zeuen arlotuik. Eta lehortatik igual Lorea eta Mikeli botako nieke lehendabiziko galdera baieztapen batetik abiatuta, ez? Esaten da deskribatu duzuen gure munduko jira honetan hizkuntzentzako oso nagusi ez diren hoientzat behintzat eremua gero eta zailago dela eta askotan entzundakoa da, ezta? Ba euskararen pareko egoeretan dauden hizkuntzentzako edo euskararentzako erabakimena izateak ez duela etorkizunik bermatuko, baina erabakimenik ez izateak segurtatzen duela etorkizunik ez izatea. Zertan gauzatuko litzateke politika xeetara etorrita esate baterako? Bueno, hemen eta hemendik erabakitzeak hizkuntzaren gainean, ni bai gor pixkata irean ibili naiz. Baina esaten dudanean autozentratutako edo bere gainadian politikak hori esan nahi dut, ez? Adibidez, momentu honetan euskararekin ze gertatzen da hegoaldean eta Espainiako kontestuan, ez? Euskeraz jakiteko edo euskara erabiltzeko eskubidea dugula, baina espainola jakiteko obligazioa. Euskara jakiteko obligaziorik ez da existitzen. Orduan, oinarri hortatik abiatuta, nolabait maratoia edo denako karrera hori oso plano desberdinetan abiatzen gara, ez da? Orduan horrek ja nolabait obligazio ezak edo bat eskubide bat izatek eta eskubideak bere aplikazioak ditu, esan nik eskubide izateko, beste norbaitek bete beharra euki behar du, eta beste batek eskubide izateko, nik bete beharra euki behar dut, hori evidentea da, baina bete behar izatek ere obligazio bat eskatzen du, baina hori ez da horrela jasotzen. Ez da orduan, abia puntua dagoeneko minusetik abiatzen gara, ez? Orduan, ondorengo politika guztiak, segurazki hortik abiatzen dira, eta orduan hor, gaur egun EAen adibidez, eta Nafarroan pentsatu nahi dut oraindik areago, eta iparraldean zer esanik ez, hizkuntza ofiziala ere ez den leku batean, legearen nolabait galga edo muga, hortxe batean topatzen duzula ez. Alde batetik hori, hizkuntz politika erakundei dagokienez. Gero uste dut horrek ere sortzen dula nolabait ziurgabetasun handi bat, hiztun bezala eta hiztun komunitate bezala, ez? Eta nolabait beti baimen eske eta izateko baimen eske horretan ibili beharra, ez? Eta horrek nolabait baita ere beldurrarazi egiten gaitula, pertsona beldurti bihurtzen gaitula hizkuntzari dagokionez, ez? Eta, bazail dela, nolabait, hizkuntz politikak edo kulturari lotutako politikak edo hizkuntzari lotutako politikak egitea, euskarari lotuta, nolabait, abia puntu horretatik abiatzen bazera, ez? Edo iskin, edo zera gehiegi egin behar dira, ez? Baina, hori da pixka bat generora ekarriko bagenu bezala, ez da? Aukera berdintasuna eta guzti horiek bai, baina horiek benetan bermatu daitezen abia puntua berdina izan behar du, ez? Beraz, urrutigotik abiatzen barin bagara logikoena litzateke gainera, eta baldin eta hemen erabakiko bagenu, gaineraz nolabait beharra handiena duenari orduan eta ibilbide handiagoa, aukera gehiago
eta baliabide gehiago eman bar dizkiozu iristeko nolabait berdintasun plano batera eta hortik aurrera lehiatzeko. Bueno, lehiatzeko honek beste ni lehiaketa horretan enitzake sartuko, ez da? Baina autu personalarena adibidez, nik uste oso lotuta dagoela nolabait geure baitan jasotzen dugun idatzi gabeko ideia guzti horrekin, ez da? Eta baliabide soziolinguistikorik ezean, ba guztia da erabaki bat, ez da? Erabaki bat eta autu bat gehiago. Baina plano legalean dagoeneko ba, hanka bat gutxiagorekin abiatzen gara korrika. Nik lehen ez dut, ez naiz, maila politikoan da sartu apropos, ez interesatzen zaidalako, asko inportatzen niri ere, baina, bueno, erabakitzeko eskubidea errezen aurrekin lotzen dugu, da. Baina, zer, ba, erabakitzeko eskubidea zer, ba, referendum bat, alako edo beste erabakitzeko horretaz ari garelako. Baina, bueno, hizkuntza gaietara etorrita, pentsa dezagun, Maltako hizkuntzak dauzka euskerak baino hiztun gutxiago eta Europan estatu badalako, estatu badaukalako, estatuko Europako kide dalako maltera da hizkuntza ofiziala Europan eta dokumentu ofizial bat malteraz ez dagoen bitartean ez da erabat ofiziala. Pentsa duzu ze, hau da, boterearen indarra noraino iristen den, ezta? Hau da. Bueno, hori dudari gabe badago. Gertatzen dana da, noiz izango dugun guk estatu bat, Europako batasuneko kide izango dana, holako eskubideezak, hau da, hor beste historia baten sartzen gara. Ni nator tradizio politiko, aspaldi ez nabil politika, baina tradizio politiko ezker autogestio zaletik. Eta oso betigorako zeran molden zalea naiz. Orduan, bueno, botereari bere indar guztia aitortuta eta bere almen guztiak aitortuta eta desde luego aukera da momentutan ni ere gurdi horri tiraka edo bultzaka jarriko naiz a tope. Baina bitartean garrantzia handia ematen diot beti gorako lanari, kasu honetan, hizkuntzaren kasuan da, hiztun berriz ere loreari, harrapatu diot, hiztun euskaldundutako hiztunak, euskaltzale ahaldunduak eta autu indartsu bat indutenak, 0 kilometroko maila hortan ondo antolatuta daudenak eta indartsu daudenak, eta eragina daukatenak, eta indar horien guztien baturak metatuz, hiztun komunitate aktiboa, indartsua, gogotsu daona, badakit oso zaila dela, badakit neke asko izan dugula, baina baita ere zerbaiten alde burrukatzeak, eta hizkuntza berdintasuna kausa justo bada, kausa justuri balema da munduan, hizkuntza berdintasuna alde borrukatzeak motibatutako komunitate bat. Gu ari gara, esparru hontan berdintasuna sustatzen da, hori helburu hon bada, horrek bizikidetza hobea ekarriko digu, beraz, horrekin motibatuta gaude eta horren metaketa, beti gorako metaketa hori, gaur egun, inkluso instituzionalki posible da, gaur egun hizkuntza politika nola edo alakoak, baina hizkuntza politikak egiten ari dira euskararen lurralde osoan, lehenengo aldiz, gure ez dakit noizko zenbait urtetako historian, Nafarroan hizkuntza politika badago, iparraldean, oraintxe aurkeztuko da apirilean, lehenengo zirriborroa, aukera daukagu euskararen herria antolatzen hasteko, eta nik horri ematen diot zer handia. Hau da, ez dakit euskal herri politiko bat noiz etorriko dan, baina euskararen herri bat eguneroko gure erabakiekin antolatzen joan gaitezke beti gorako bide hortatik. Eta orduan, zenbait eta aurrerago joan euskararen herriaren eraikuntzan, Euskal Herria eraikitzen denean, Euskal Herri hortan gure hiztun komunitateak pisu gehiago izango du euskarak, eta orduan loreak esaten zuen, estatu bat eukitzeak ez du bermatzen, aukera ematen du, baina ez du bermatzen, bueno, ba, kasu honetan egiten dugun bide hori guztiak ingo luke aukera hori indartu.
Inork badu zerbait? Bestela, Josuri botako diot, pixka bat hildo beretik, hau da, hor aipatu dituzun gogo horiek guztiak, hau da, pertsona kritikoak sortzeko hezkuntza hori gustatzen zaigun hau eraldatzeko, zertan erreztuko luke Elorrioko institutuko egunerokoa erabakiak hartzeko aukera edukitzeak? Edo bestera batera esan da, zein dira orain zailtasunak? Nik uste dut, zailtasuna begibistakoak dirala Elorrion, Donostin, Bilbon, Arrankudiaga eta nahi dituzuen bazter guztietan. Hemenetan, nik uste dut, oinarrian dagoen kontua dela zeinek erabakitzen duen. Nun erabakitzen dan, ze erabakiak be, ez dakit, lekututa dauden erabakiak behar duguz. Ea, saltzen egiten, bai? Deslekututako erabakiek, ezin dira onak izan. Igual, inkluso borondate onarekin eginda daude, bai? LOMCE, Ley Orgánica de la Mejora de la Calidad Educativa. Hombre, irakurtzazu, Más allá del preámbulo, gero ikusiko dozu horrek, ez daugela zer ikusirik, inolako hobekuntzarekin. Eta okerrena, nolatan, haratago noa, lege organiko berdinan pean, ez da? Zer nolako emaitza desberdinak eman izan diran han eta hemen. Komunitate, bai, desberdinetan, eta orain, ez dakit zergatik, norbaitek pentsatu duelako, hobekien dabiltzenei begira baino jarri eta hoiengandik ikastea baino, dena berdintasun hortara ekartzea, hori ezin da ona izan. Berez ezin da ona izan, ez talako naturala. Beraz, erabakitzeko eskubideak badaukan eretzat beste naturaltasun puntu bat. Eta naturaltasun puntua dago, nire ustez, lekuan, lekukoek egiten duten autuarekin. Eta autu horrek, ekarlezake, dra egitea, ondarrun esaten da moduan, hau da, asartatzea, edo kale egitea, baina gutxienez, geu daukagu erantzunkizuna antolatzen eta asmatu nahi dugun horretan. Beraz, Elorrioko institutuan zer eragin izango lukeen, bazter guztietan pairatzen ari garen eragin eskasak. Eta lehen aipatzen nuen moduan, seguruenik hezkuntza sistema propio oso bat, eta Iñakik ere hor nonbait, ez da, aipatzen ban, etorriko da, benetan, 16. artikulu horrek, ezkaitunean beste 20. artikulu batera eramaten, esaten, bai, zuek eskumenak dituzue, baina, beti ere, lege organiko baten kontra espaldin badoa, ze lege organikoa beti gainetik egongo da. Orduan, joku horretan, zan nire aldarrikapena, ez? Lekuan, baina leku horretan baita be, kasu honetan gurean, erabakitze eskubide hori, ez bakarren batzuren erabakitze eskubidea, eta bai ostera herritarron erabakitze eskubidea. Eta bizka bat Mikelek aipatzen ban, ez? Hizkuntzarekin, oinarritik datorren hori, hizkuntzak hori behar du. Hizkuntzaz asko hitz egiten da. Hizkuntza asko kritikatzen da. Hizkuntzari asko eskatzen zaio. Gehiegi, nire ustez. Igual iritsi da baita ere garaia, nire ustez hizkuntzak ez esan behar duena. Ez. Onaino iristen gara. Txiklea ezin da gehiago luzatu, eten egingo da eta. Eta hori kapaz garenean egiteko, seguruenik orduantxe gizartea hasiko da konturatzen hezkuntza guztion zeregina dela. Zebestela,
erresa da. Zeo zer gaizki baldin badoa, lasai hartu, urrengo egunean hezkuntzari begira jarriko dira batzuk eta besteak. Eta berton eta bertan ofizio noble honetan ari garenok buruari helduko diogu eta esan, jo, daukagun kurrikulum guztiarekin eman beharrekoa dana, eta oraindik ez, ona iritsi beharra, besteari ere erantzun beharra, besteari ere, claro, begi guztiak hezkuntzan jartzen, ez da justua. Ez da justua. Justuago badala uste dut, erabakiak berton hartzea, hezkuntza ardatz jar dezagun, hezkuntza errespetatu dezagun, eta hezkuntzaren inguruan sinergia guztiak elkartu ditzagun, batipat lehen aipatu duan moduan, urrengo belaunaldiko gizarte antolatzen ari garelako. Eskerrik asko ba. Inork zerbait erantzerik nahi, zerbait galdetzerik, zehaztasunen bat? Bueno, ni ez naiz zuen mailako izlaria, baina bueno, ia planteatzen dudan ideia. Bueno, hemen gaur behintzat hemenago norbaitek zerbait erabakizulako, hau da nere gurasoek zerbait erabakizuten. Euskeraz mintzatzen banaiz, ikastola batea matrikulatu nindutelako edo euskeraz hitz egin nindutelako edo erakutsi nindutelako. Nik ere Mikelek zion bezala autuak egin nituen garai batean euskerako irakaslea ekan ikastoletan gaur egun hezkuntza munduan beraz Josun antzera eta bueno bat egiten dut berarekin hainbat puntuekin. Ba, nolabait hezkuntza mundua edo hezkuntza gobernatzen duen moduak badula helburu bat eta da agintzen duetenen kultura eta gizartea reproduzitzea. Hori da orain arte ezagutugun hezkuntza. Beraz, zergatik erabaki edo nire ikasei plantetzen den zergatik erabaki? Eske erabakitzen erabakiz ikasi daiteke bakarrik erabakitz. Erabakiak hartzen. Hau da, etorkizunean edukiko dugun gizarte hura zer izango den inork ez daki. Gaur egun ematen nahi dian bilakaera guztiak oso azkarra dira eta inork ez daki. Beraz, zuk esaten zenu moduan, gizarte bezala irauteko, gure ondorengoak ere erabakitzen ikasi behar dute, etorkizunean etorriko den gizarte horretan erabakiak hartzeko. Eta hortan, nik erakutsi baino, nik egin beharko diet, aukerak mahai gainean jarri erabakitzeko. Ez agian eredu eman, zedin ere gizartea beste bat izan da. Baitzekan, egoera jarri, gertaera jarri, adibidea jarri edo bidea jarri, beraiek erabakiak hartzen joteko. Erabakiz ikasten baita erabakiak hartzen. Eskerrik asko. Beste inork. Bai. Bueno, 5 minutu bauzkago oraindik. Ez, gauza bat aipatu nahi nun, gauza bat okurritu zait, erabakitzeko kontun gainean eta iruditzen zait oso garrantzitsua lanik erabakitzea niretzat beste hitz bat oso importantea alduntzea gastatu dugu neurri baten hor dago eta balio du baina neurri baten gastatu dugu aktibazioa ere da beste hitz bat asko importantea zaidana. Iruditzen zait eta hori ia pixkat adinetik esan da gu gara ni naiz generazio batekoa oraindik ere adibidez errentaganiko zergarik ez zegoena. Eta errentan gaineko zergarik etzion, ez genuen zergarik ordaintzen zuzenean, zeharkako zergan bitartez mantentzen zen sistema, halako baten hasi ziren aldaketak etortzen, ka, gure implikazioa administrazioekin, frankismoarekin eta zen oso txikia zen, guk oso urrutik usten genuen dura, eta bueno, bizi ginen, ba, pixkat zen, nahiko aparte. Halako baten, sistema berriak, transizio etorri zen, sistema berriak ziztan gu ere harrapatzen, zerga bidez eta halako bitartez, eta neurri baten behartu gintuzten gure soldataren zati bat, ba, zerga bidez ordaintzera, ezta? Modu zen. Eta gaina urtero eta aitortu, eta zen, nolako mine ematen zigun, eta generazio bat
guztek hori bizizan dugu, pasatu gara ez egitetik egitera, eta horrek eman zigun olako min moduko bat. Eta generazio hortan egon da, nahi irutzen zait, trukean alako reakzio moduko bat, denborakin etorri dena, baina, bale, konforme. Bueno, zerga gordaino goitu, tarrapatu nazue, zehatu nahez eskakeatzen handik eta mendik, baina ez izan dudet, eta bueno, ia, harrapatuta nago alde guztietatik, bale, ordu noain, ni zerga gordaino goitut, baina bain, zuek, opondu behar dizkiatzuek, zer guztiak. Erantzun behar dizuen ere permia guztiei, eta ni ia, paso, nolait, iritartasun aktibotik. Ni ia, desaktibatu ingo naiz, eta dedikatuko naiz, ba, ontara, beste hartara, nire gauzatxoak, eta bar. Egon da olako zerbait. Ez dakit zenbaitera nio, bakoitzak bere inguruan, esango du, nire inguru nasko, nire inguru gutxeago, nire uste tortatik egon dala. Eta hori da gizarte baten heriotza. Nire ustez hori da gizarte baten heriotza. Gizarte bate delegatzen duen bere etorkizuna, bere ongizatea eta bere zera. Hautatuak izango dira, bide demokratikotatik hautatzen ditugu, baina delegatzen duenean, autetxietan delegatzen duenean bere etorkizuna eta bere erabakimena, nire ustez gizarte hori hilzorian sartzen dela. Orduan, zein da horren buelta? Ba berriz ere, eta nekezagoa da, eta lan gehiago eskatzen du, baina aldi berean, ba, hori da bizitza, ba, hori da bizi beharra. Bizi beharra da, ba, dauzkagun arazoi erantzutea, erantzunen ardura hartzea, eta gero hori bai, boterea, dauzkagun botereak, eta batez ere gure ardurapen dauden boterea, horiei exigentzia maksimoa jartzea, lagundu dizaguten gure ongizatea lortzen. Baina gure ongizatearen ardura, gure hezkuntzaren, heziketaren, hizkuntzaren eta bestearen ardura neurri handian gurea da. Eta guk bultzatu behar dugu, guk gurea egin dezakegun parteak guk egin eta behartu beste partea egin dezaketen baita ere. Iruditzen zait, Angel Oiarbidek beste berrotamorteko olatuaren zerakin daiten du, baina bueno, hain dala berrotamorte ontzala olatu handi bat, eta hori sortu ziren ikastolak, eta sortu ziren gau eskolak, eta sortu ziren kooperatibak, eta sortu ziren, eta herri honek ikizula olako energialdi zugarri bat, eta arrezkero, energialdi horren nolain mesedetatik edo ondoriotatik bizitzen ari garela, eta nik esango nuke olako beste energialdi baten premian gaudela. Eta esango nuke, optimista xamarra izaten ez beti, eta esango nuke, zantzu batzu badaudela etorri ote daiteken. Baina olako, beti gora aldamenetik nahi zuen lekutik etorri, baina bentsat olako olatu sozial baten premia. Olatu sozial hortan nik esperantza handia daukat, ba izatea jendea euskeraz. Ingo duna, euskal jende, euskaltzalez, edo jendea euskaldun ez direnekin oso ondo lotuta egongo dena, beste gulertu dezaten eta errespetatu daitzaten, baina aldi berean aktiboa burruka sozialetan, berdintasun burruketan, hor oso aktiboa, horren premian gaudela. Iruditzen zait, gure eskuren dinamika hau badala zantzu horietako bat oso importantea. Bai. Bai, Lore, zerbait esan nahi duzu, Lorea. Ez, bai. Gehitu Mikelek esan du nahi, eta egia da gizarte zibil indartxu bate beharrezkoa dela, eta gizarte zibilak edozein ere mutan nola baite, bizi behar dula eta bizi berritu behar dula, nahi dugun izan nahi dugun hori, eta ez da bai da, eta erabakia zetu, baina uste dut agintari politikoei ere iritsi bertzaiela erabakitze eskubidea, hori ere konpartitu behar den gauze badela, eta nola baita parte hartze politikorako bideak irekitzea ere beraien lana badela, eta bueno, hor, nola baita kultura politiko berri bat, guztiok praktikatuko duguna arduraz eta eskubideak eta bete beharrak oso ondo zedarrituz eta ondo jarriz. Baina uste dute horretan, badugula beste aldeak ere asko duela ikasteko, ez da? Eskerrik asko, ja,
bukatzeko garaia ere bada, baina ez nuke bukatu nahi Mirian Artola horre egiten ari den zera, ez? Laburpen grafiko horretan begia jarri gabe, berak ere makina bat erabaki hartu behar izan ditu itzaldi guztian zehar, zer hautatu, zer ez, ze kolore eta nola, baina bueno, laburpen polita horre ere, zuei eskerrak etortza, hori da, txalobero bat, berari. Eskerrik asko etortzeko erabakia hartu duzuen guztioi eta erabaki horren emaitza izan dadila kanpoko hotzetara lehen baino barru beroagoarekin irtetzea. Mila esker da, beste bat arte. Gracias.